Negen erantzuten hemen ordu asko sartzen dut. Mendien moztuta nik hartzen dut onara, eta gero hemen moztutzen dut, kaikun forma nola mamar dioten. Leheno denbora baten, do garai baten ibiltzen zen, ardik itzitzeko. Eta itzen zen, ototiken, gazta itiko, bertze guntzi batera pasatzen zen. Eta zen, arditzitzeko, tresna bat. Lehenbiziko kaiku inoen atxiki bat, ez un errementik ere, eskoro eta labanakein, pues ezan handera pues berroita marrot orte. Garen zutena, pues etxien zaten zen, arditzitzen eta moteko oskortan ibiluek aikua, eta arere begitu usta zera, eta pues, ez dakit, intentu ginez. Ja batzen diot formontan, hau zala, ja kiderra eta zera ikustu zu. Eta hortik nesetzen gara ja, zepilo txiki batekin, marrusketa deitzen dion ere. Mundu guzti badakego, izerderik abe denboran dela, eurro botatzeko, garairik hoena. Negu hobie da, baina zok segitun lan itxiko, izerde denboran bada gore, pues, gaur bota eta goizin bota eta txaldena zaitzen lan zela jala. Kaiko itxiko urkia. Lehenko zarrak ere, urkikin ibiltzen zuten. Ez dut ez tintik, ez guztu txarrik. Zuk ez nire utzi zuzu, komazioetara honetan, eta ez da pasatuko. Hori egiten bezatzen dut, mezortze bat ordu, mezortze hoi ordu. Ordu asko sartu dut, ez nahi zontatik bizitzu. Oain, dirun partetik ere, zeho zehen mandi. Errandona saltzen ziren garai batean, bat ez da. Eta gero feriutik bat egin genen, orduan bai. Orduan aski ungi ordain dugu zen, nuen dela goita marra. Eta horrez, orduan bai. Bueno, esku ziten den lana, izin da pagatu. Lehen goitxurak egin baserria, itxiek arrelatu eta itxea ondileak utxak, eta zeho zekin biztitu hartzen nuen, dolin hartzen nuen. Gaur, jendeak egin agazteria, pisotan bezit da, piso txiki batean. Eta garaietan, guen egin usatzen zen, baserretarrak eta kaiko ardi itzitziko, usatzen zen. Gaur horrez, itxe zo bat erosten zo, eta zore bizi guzireko zora. Errandera hautsak edo joizien eta hartuko bai, hautsu biltzeko hona da. Errandona kaiko bat ditxiko, erremente gutxi behar da. Zintzia eta denbora, hori nahi zungu zidea. Niri ez zit burutan sartzen galduko dela. Ez zit burutan sartzen. Hortaz erraten zot, ni zegatik hasi nintzen, nola hasi nintzen. Eta pentsatzen dut, horren mertzeteken beste bat ateko dela. Hasiko dena zehozetan, bestik ikusita eta, bueno,
hor norbait egin zitien, eta ni zertaz ez. Hori burutan, hori sartu behar daukatea. Ni hurrik, gaur, ez dakit, denborak erakusten zo, eta zein zuen erraten altzo, zeiten altzun ez. Ni hurrik gabe oan, hurrik gabeko leku gatera eramen ere oan, eta lehen bizi ben oso gaizki pesatuko. Hori, hurren taktu hau behar dut negi, nire bizipen ereko behar dut. Dena maten dezu horrek. Eurra bete bizirritago. Errandona familien lau edo bosto da amar denak, igualak ezkara. Bi baten atetzen derenak ere desberdinetre, eh? Bizkik edo, gemeluk edo, tokera igual. Egur beretik genik, arbol berekuk, difentzia hundikuk bilatzen jo. Ez dakit, hori nun da horzak retu hori, ez dakit. Oaini benben egiztik bilatu. Eta ja, ja, ziti dutzen bilatu hor diotenek. Azkeneko pausu. Ja, fildu bizkoak, hautsak edo edo herri pixkoen azkeneko tokia.